Gaur etorri gara ona, babesa ematera Euskal Herritarrei 2011an torturak eta atxiloketak jasan izan zituztenak, eta atzo Europatik etorritako ebazpenaren ildotik ikusten dugu badela garaia torturaren gaia salatzeko, sistematikoki izan dela, praktika bat eta ez dela inoiz kontutan hartu edo alde batera modu judizialki eta politikoki alde batera egin dela, eta bada garaia ardurak hartzeko eta bada garaia baita ere justizia eta erreparazioa egiteko. Horregatik agerraldi bat eskatu dugu, Marlaska agertzeko plenoan ikusten dugu bai 6. aldiz ministro Marlaska jaso izan duk salaketak alde batera egiteagatik ez hartzeagatik ardura torturaren gaiarekin, eta Estatu Espainolak 11. aldiz jaso izan duela salaketa edo ebazpen hori ere Europatik. Orduan bada garaia ardurak hartzeko eta bada garaia aurrera egiteko bortizkeri guztiak mota guztietakoak salatzeko. Hori dela eta Marlaskaren agerraldia eskatu dugu eta eskatuko diogu ardurak bai bere aldetik pertsonalki, ze bere kasuan bere 6. aldia da Europatik jasatzen duelak salaketak edo bera tartean egon diren prozesu horietan, eta baita ere adierazpenak eta ardurak hartzeko Estatu Espainolen aldetik bere 11. aldia izan delako. Aurrera egiteko eta bakebidean hartzeko, elkarbizitza izateko, bortizkeri mota guztiak kontutan hartu behar da, eta torturaren gaia badela garaiak horren aurrean ardurak hartzeko eta horren aurrean baita ere justizia eta erreparazioa egiteko. Mila esker. Lehen komentatu dudan bezala, nik uste dut dela gaia oso garrantzitsua hor beti planteatu izan dugunak, torturaren gaia eta Marlaska hor tartean egonda ere, bere momentuan bai salatu genuen Marlaskaren figura nola zen posible egoteko barne ministeritzan, eta nik uste dut orain bai dela garaia ardurak hartzeko eta horren aurretik baita ere gobernuak bere planteamendu politikoak zehazteko.